Kaixo, bideo hau izango da 2020ko ezohiko deialdiko 6. ariketa. Dariketa mota hau ikusiko ez dute, normalen deialdi bakoitzan geometriakin erlazionatutako 4 ariketa daude, ba bideo hau, ariketa hau, urtero behin jartzeu. Ez bada ohikon jarriko dute ezohikon, baina aukera bat beti. Da esate dugu dauzko labi zuzen hauek, R eta S, eta bilatu behar duela bat perpendikularki ebakiko dune. Vale. Irudiaite baldin badu karratun, ariketa biteko esan izuen, eh? Nik erakustizun modu bat nire ustez egokina edo bentsat mekanikona dana, bestea pixiat gutxixe gustatzen da, baina bidera garriare baita. Eh? Nik hemen itetena da, gure kubo hontan, esango nuke, emategun R zuzena, adibidez dela hau. Emategun S zuzena izango da hau. Ebaki behar du perpendikularki R eta S. Hau da, aldi beren biderkadura vektoriala ingo nuke biderkadura vektoriala eta lortuko nuke VS. Nik irudien da badakit izango dela zuzen hau. Baina faltako litzateke puntu bat lortzeko zuzena, ez definkatzeko. Praktikan ite duna da VT lortu, da VT-ekin, norabide vektorionekin, lortuko dut plano hau, segundu bat, kolorek errespetatuko ditut, lortuko dut plano hau S, S-ko puntu zagunakin, norabide vektoreakin datekin, eta urdinakin esan deu, berdinain da lortuko detela plano hau, PR. Ondorioz PR da PS-ren arteko ebaki puntua, izango da justo bilatzen nahi gehan zuzena. Beraz, lanen hasiko gara, hortako lehenengo urratxe izango litzateke, hemendikan V-ko, R-ko datuk, lortzea. Ixa despejatuta dau bestaldera pasata, ixa berdin, zazpik, eniru zeta. Zeta ilanda deituta, ba, ixa lituko da berdin zazpik, eniru landa. Da bioiek lehenengon ordezkatu da lima ditut, geldituko zait zazpi, ken iru landa, gehi bi, gehi landa, ken bat, berdin zero, minus iru landa, gehi landa, minus bi landa, bestaldera pasata, bi landa, zazpi, ken bat sei, bestaldera minus sei. Da hemen, bi azatitzen pasata, iberdin landa, ken iru. Ontorioz, PR, puntu zaguna izango da, zazpi, minus iru, zero, eta norabide vektorea, minus iru, bat. Eserena errexago izango da, jarraitun daulako, da puntu zaguna, minus bi, zero, minus iru, eta norabide vektorea, bi, bat, zero. Orduan, esan du lehenengo urratxe izango dela VT lortzea, ez? VT lortzeko, biderkadura vektoriala, I, J, K, minus iru, bat, bi, bat, zero. Da, mendikan, kalkulo katerako die, I, bider, minus bat, ken, J, bider, minus bi, gehi ka, bider, minus iruken bi, minus bost. Hau da, VT, minus bat, bi, minus bost. Behin datu idaukaula, gai izango gea, PS plano lortzeko, da PS plano osatzeko beharko deu, PS, VS, eta VT. Iroiek determinante baten sartuko ditu, da galdituko da, ixa gehi bi, i, zeta gehi iru, minus bat, bi, minus bost, bi, bat, zero. Da mendikan ixa gehi bi, bider minus bost, ken i, bider minus amar, gehi zeta gehi iru, minus bat, ken lau, minus bost. Berdin zero, dale nago zela ez, badena zati bost ite balin badeu, aterako zait minus ixa,
Ken bi. Gehi bi i. Ken zeta. Ken iru. Izango dela zero. Da, hemen segundu bat, hemen minus bosta ugeizkin detela ustet. Baiz, izango zen, bi bider zero, gehi bost, hau da, plus bost. Ondorioz hau gehi, da hau gehi. Ondorioz, piese geldituko da. Ixa, gehi bi. Ken zeta. Ken bat, berdin zero. Da, hemen berriro, barkatu, eh? Hemen ez da gehi, ken amar, izango da gehi amar, da ondorioz auken, da uken, da horrela bai. Ez banez konfunditzen, horrela ondo gelditu behar da. Hala ere, soluzioa konprobatzeko, daukauna da, ber, ea honek, betetzen duen. Minus bi, gehi iru, bat, ken bat, zero. Beraz, itxura polita dauka. Bale. Berdina ingo deu errekin, da pi erre lortzeko, inbeharko deu PR, VR, VT. Beraz, jarriko deu isaken zazpi, igei iru, zeta, minus iru, bat, bat, da hemen, minus bat, bi, minus bost. Kalkulo hauek zuentzak utziko ditut, da pi erre, hemen dikan eman gau, zazpi ix, gehi amasei i, gehi bost zeta, ken bat, berdin zero. Da maitzeko esan dugu, hain behar duela, bi planoien arteko ebaki puntua, ez? Osa, ebaki durain. Da hortako sistema bat zeharko dugu, danik hemen ikustetena da, hemen daukatela minus zeta, da hemen daukatela bost zeta. Ondoriz, lehenengo errenka da, oza, lehenengo ekuazioa bider bost ingo dut. Bost isa, ken amarri, ken bost zeta, ken bost, berdin zero, bigarrena berdin geldituko da, zazpi isa, gehi amasei, gehi bost zeta, ken bat, berdin zero. Gehiketain da, amabi isa, gehi sei, ken sei, berdin zero, da hemen dikan i bakartuta, sei i berdin sei, ken amabi isa, i berdin bat, ken bi isa. Isari lanta dituko diot, i berdin bat, ken bi landa. Da bain ordezkatuko dut lehen ekuaziontan, da geldituko zait landa, ken bi gehi lau landa, ken zeta, ken bat, berdin zero. Landa gehi lau landa, bos landa, zeta ubeste aldere pasata, zeta berdin, minus iru, gehi bos landa. Da ekuazioa era jarraitun jarrita, t geldituko da isa, zati bat, iken bat, zati minus bi, eta zeta gehi iru, zati bost. Da hemen konprobatzeko, bai, ikusi deun norabide bektore zenbertzula, VT zenbertzala, minus bat, bi minus bost, atera zaigu justo kontrakoa, beraz, ondo da horiketa. Lau hariketatatikan, 2008-an aterazinan hau da pixka taltre besena, baina da oso mekanikoa, da askotan agertzen duenez, bukaerako oso horrexeite. Eskerrik asko.